Labas eta sarien ikusentzunezkoen saria banatzeari ekingo deltzagu, hain zuzen be, 35 urte bete diranean, dokumental hau sortzearen aitzakian. 2020ko Labaseta ikusentzunezkoen saria da, Non dago Mikel lanaren zuzendari diren Amaia Merino eta Miguel Angel Llamas bikotearentzat. Sorionak! Mila esker, etortzagatik, lehenik eta behin esan, aipatu nahiko nuke zein ilusio berezia egiten didan neri, 30 urte eman ditudalako Euskal Herritik kanpo, ba, Euskararekin zer ikusia duen lan baten saria edo, eskuratu, benetan ilusio handia egin ditze, 30 urte horietatik 24 eman ditut Ekuadorren, hemendik oso urrun, euskara bat ere hitz egiten ez den eremuan, baina nire zorionerako edo ez dut astu. Nunbaiten barruan gordeta zegoen, naiz ta ama hizkuntza ez izan, hemen dakat ama. Eta hori, ba, ilusio handia egiten dit, orain Euskaraldian murgilduta gaudela, ba, eta hau nahi nuen zuekin konpartitu. Bestalde, eta labur-labur esan behar dut, pelikula bat ez dela ba, bi pertsonen artean soilik egiten, naiz da produkzio txikiak akotxen artean izan, beti jende asko dago gurekin lan egiten, eta aipatu nahi dut bereziki Izaskun Arandiaren lana, ekoizlea, eskerrak ekoizleak existitzen direla, eta bueno, musikaria eta soinua eta argazkigintzan ibili diren kideak, eta baita ere, eta oso garrantzitsua iruditzen zait, pelikula hau auzolan moduan eginda, crowdfunding baten bidez eskuratu genuen, behar genuen diruaren partez, pelikulak ere oso garestiak dira, eta orduan haiei eta esan eta aipatu ditudan langileei ere, ba, saria eskainita, mila esker. Non dago Mikel pelikula memoria ariketa bat izan da. Memoria historikoa nik ulertzen dut ilunpean dagoena argira ekartzea. Gertakari lasgarriak gogoratzeko eta bereziki berriro gerta ez daitezen. Hori da helburua. Filma hau, non dago Mikel, torturak Euskal Herrian utzi duen arrastoa salatzeko egin genuen ere bai. Dakizuenez, Paco Etxeberriak eta bere lantaldeak tortura utzitakoak Euskal Araba Bizkaian eta Gipuzkoan ikertzen ibili ziren eta ikerketa ofizial horretatik zenbaki izugarriak eta beldugarriak atera zituzten. Espainiako indar polizialek, baita ertzantzak ere, milaka lagun torturatu egin zituztela, esaten zuten ikerketa horretan. Gaur gaurkoz, eta Mikel Zabalzaren kasuan gertatzen den bezala, agintariek ez dute egindako min hori aitortu. Egia, justizia eta erreparazioa biktimentzat eskatzen dugu, baita ere torturatu entzat. Haiek ez dute oraindikan hori jaso. Noiz arte, hori da gure galdera. Zoru etikoaz asko hitz egiten dugu, eta zoru etiko duina etorkizunerako nahi badugu, argitu behar dira gauza asko. Nortzuk ziren torturatzaileak, nork ematen zituen aginduak, edo nortzuk ematen zuten agindua. Non daude orain, lanean jarraitzen dute, ze ardurak dituzten. Benetan gauza hauek argitu behar dira. Tortura berriro gerta ez dadin. Ez hemen, ez inon. Eskerrik asko.